Kaixo lagunok, gaur eranskin borobil hauekin jolastuko dugu. Zenbat ditugun, Bitxu, eta zenbat koloretakoak. Ze iruditzen koloreen arabera sailkatzen baditugu lehenengo eta behin. Baditugu gure eranskinak koloren arabera sailkatuta. Gorriak, berdeak, more ilunak, laranjak, arrosak, urdina, horia eta more argiak. Danak sailkatu ditugu koloraren arabera. Baina orain, ikusten dozuenez, tamaina edo neurri ezberdinak baditugu baita. Handiak, txikiak eta ertainak. 1, 2, 3 neurri ezberdin. Eta gure kartulinan ikusi duzue 1, 2, 3 neurri ezberdin. Txikiak, ertainak eta handiak. Badakitze egin dezakegun. Jarriko ditugu eranskin handiak borobil handiaren barruan, eranskin ertainak borobil ertainaren barruan, eta eranskin txikiak txikiaren barruan. Prest! Borobil txikiak borobil txikiaren barruan sartu ditugu, ertainak borobil ertainaren barruan sartu ditugu, eta handiak borobil handiaren barruan. Bai? Txikiak, handiak, eta erdikoak, ertainak. Oso ondo, hemen ditugu gure eranskinak. Eta lehen bezala borobil txikia, ertaina eta handia marraztuta. Gauza berriak egingo ditugu. Borobil txikiarekin hasiko gara. Noin jar dezakegu eranskin hau? Jar dezakegu barruan, kanpoan, ikusiko dugu. Jarriko dugu barruan, bai? Oso ondo! Hau jarriko dugu baita barruan. Marraren bestaldera jarri dut. Non jarri dut? Kanpoan, hori da, baina zergatik jarri behar ditugu danak barruan. Batzuk kanpoan jarri ditzakegu, ezta? Adibidez hau ere kanpoan jarriko dugu. Eta beste bat barruan. Marraren barnealdera. Hau ere marraren barnealdera barruan. Eta hau kanpoan. Handia barruan edo kanpoan. Barruan badekogu berdina den bat, kanpoan jarriko dugu. Oso ondo. Holan koloreak nahazten ditugu, neurriak, eta oso ondo pasatzen dugu gure eranskinak itxasten. Jarri ditzakegu gure eranskinak baita goian. Hemen, ezta? Ez. Oso ondo. Non da goian? Borobila. Behekaldean uzten dugu. Eta goiko partean itxasten ditugu eranskinak. Hau ere, adibidez, urdinak goian jarriko ditugu. Urdin bat gehiago dekogu, momentuz gero jarriko ditugu gehiago. Laranjak. Laranjak, urdinak goian jarri baditugu, non itxatziko ditugu? Bean. Oso ondo, hemen. Ez, oso ondo, bean non da? Urdinak hemen badauz, bean, hemen. Borobila goian utzita, laranjak bean kokatuta daude. Oso ondo. Laranjak borobilaren behekaldean kokatzen ditugu. Oso ondo. Eta gainera, danak jarri ditugu kanpoko aldean, ezta? Hau, hori adibidez jarriko dugu erdi-erdian. Erdian, barruan eta erdian. Oso ondo. Moreak jarriko ditugu alde batera. Hemen adibidez. Eta beste aldera jarriko ditugu berdeak. Moreak non daude? Eskumaldean, ezta? Moreak eta larrosak hemen eskumaldean jarriko ditugu. Eskuman. Erditik alde honetara eskuma, eta erditik beste aldera eskerra. Oso ondo. Berdeak eskerrean jarriko ditugu. Primeran, orain jolastuko dugu borobil handiarekin. Borobil handian hartuko dugu borobil handi bat baita, eta jarriko dugu lehenengo eta behin erdian. Gutxi gora bera, hor.
Gero jarriko dugu borobila handi bat goian. Beste borobila handi bat bean. Borobil handi bat eskuman eta borobil handi bat eskerrean. Gorria tokatu zaigu, ba? Zeren itxura dekonek? Ia asmatzen duzuen. Baina zer gertatu da hemen? Ikusi duzuen ez? Lehen egin dugun borobila handiaren barruko marrazkia erloilua zen. Berdea goian jarri dugu 12 zenbakiarekin, horia bean 6 zenbakiarekin, eta 3 eskuman eta 9 eskerran. Errotulkiarekin orratzak marraztu dizkiogu. Hemen gure erloioa dekogu eta soberan genituen erantzkin guztiak kanpoan itxatzi ditugu. Eta oso polita geratu zaigu. Badakizue lagunok, gustatu bazaizue jarraitu Kabalasako bideoak. Agur!